eta musika jarriko diogu bizitzari. Ahosa hori bebai, Horretarako Grises taldeko bikiden irekin mailan, Eñaut Arratsaldeon, Eñaut Gaztañaga ze moduz? Oso ondo, oso ondo. Emetik, laurek eta bost esan dugu, Bai. Amaiera ordua badaukagu, Bai. Bazoazelako. Noak horreka kursalea, izarokin gonbidau bezala nago, eta aber iristen naizen, aber uste diguen bidean ez diguen gelditzen, da iristegean areaino. Ze panorama, ez da? Eñaut, lan berdin egiteko zenbat egun. Esate baterako izaro kursalen, egunotan. 2 egunetan sana, 6 egunetan repartiuta, eta azken medida hauekin, bertakoa bakarrik junber, gaur, lio bat, sarrera bueltau, berriz erosi, izan da behantzako kaos handi bat. Berantzako ikusleentzat, zeuentzat, danontzat, apurtxu bat badalako hau gora eta bera dabilen, Errusiar mendi baten antzera gabiltza, Mankai Gaztañaga Nebarrebak. Bai. Hau oso dau, Bai. Nebarrebak lagunek talde baten? Bai. Oantxain itzan behai behirat, ez nun, ostras, txikitan, horri biltze ginean, kampinean, makiloat egin zenek izan bertzigun hemen egongo ginala, hola. Zeinik esan behar, hainondo hitz egingo zuela Eñautek. Bai, bueno, hori ez dakit, gero ja ni botatze jote, gaur espesito ontzea eta holako. Bueno, esan dugu, apurtu bete humorearen arabera eta egunaren arabera ikasi beharko dugu horretarako, euki beharko dugu, ez dakit, humore hori. Badaukazuen artistok, aktoreok, beti esaten dana, ez da? Apurtxu bete egunean joan da, baina gogor jotzen ari da, hau, zuen zereginean eragin ikaragarria daukanek danak. Guretzat da, gauza bat, ez dakit nola definiu, nik hartu dut erabakia egunean egunekoa bizikoetela, hasieran bildur pila batekin bizi zanun, eta oain, basetet babitu, hau da ona, danok aia pairatzen hau, eta pixkanaka junberko dugu. Zaila dare bai, kontzertutan da futuroko plana egitea. Dana eskazu gauza lotuta, baina dana da, urrengua itia da hon, urrengua, eta paso por paso. Grises taldearekin zabiltzate, baina gauza asko egiten. Bestelako gauzak bebai, antzerkiarekin burubelarrez hartuta, telebistan, ibilizara goizian lanien bebai, Euskal Telebistarako serie barri baten hor sekretuak mantenduko ditugu, baina lanien bestelako gauze batzutan bebai, ez da? Bai, ezin gehau, eta askotan gure lana hola da. Nei posten hau, bai hau dan azizanean COVID-an historionek, ematezun, mundua bukaukoa, nola jarraituko, eta emateu, ala gauzak ertetzen. Okerrena, alare musika dago, esango nuke musikantzat izan dela palo, eta izaten nahi dela palo oso fuerte bat. Agian hori dabe bai, Grises taldean, boskote bat zarete, esan duguna, taldearekin bazabiltzate, baina orain tartetxu bet hartute egon zarete bai, Eñaut eskuartean hainbat euskal disko izaten ditugu euskal talde berrianak, eta ekoizle lanetan beti Eñaut Gaztañaga, Gaztain estudioetan, bazabiltzatelako bestelako gauzak egiten, bada ona, Grisesentzat, hartzen duzuenean oso gustora hartzen duzuelako? Bai, nik uste, hartu genuen deskantzotxo bat, oin dela 2 urte, beharrezkoa genuen, Grises bezala 10 urte ditugu datorren urtean, baina gu taldekideoak aginan batea jotzen 18 urte, eta oso azken 10 urte haue lan asko, estatu mailan kontzertu pila bat, viaje pila bat, eta nekauta sentitze ginean, deskantzotxo bat hartu genuen, gure beste gauza batzukin ditugu, bitartian, eta ondo etortzea Grisesentzat, oain ikusten berriz indar berritxuta etortzeko, idea berriakin, lasaio, ez dakit. Ze pena ala ere, ze mailatan egon zabeten? Esan nahi dut, gure Bilboko kuadrillako modernoenek esan ziaten. Etorri Grises ikusten, hau da topean dagoena, joan ginen, zeuk ikusten, ze jende mugitzen zen, eta gero apurtxu bet ikusten nortzuk zineten, enekien nik talde honena eta ikusten eta bar, eta nondik mugitzen zineten, eta ze proiektzio hartu zuen taldiek, apurtxu bete musika indie egiten hasi, baina dantzagarrira pasatuta, oso ondo dominatzen duzun oinarri horiekin eta, sekulako proiektzio hartzen zuia, estatu mailan batez be, baina kanpoen be bai. Bai, guk estatu mailan hasi ginen notatzen bapatian, jute ginala tokita eta bazeola beti Grisesentzat toki bat, ez? Eta eszenatoki handitan, eta hori, guk askotan, ikuste du, normala bezala edo bain ja baloriak entze jau, baina paroi auki deunean eta egon gehanean lasai izan dugu, ostras, noaino iritsi dan Grises ere ez da tonteri bat, zestuko herri txiki batetik, de repente,
estenatoki erraldoi horieta eta, ostras, jende oso profesionalakin ingurauta. Eta batzutan baloriak entzei oso, baina... Eta ze kartelerarekin bebai, nik jaialdi ezberdinetan ikusi zaituztelako, eta zeuek gero urrengo taldi oso famatua dana, gero urrengo taldi oso famatua dana, eta gero azten zaranien potetxu bategaz eguneko laburpen egiten lagunekin, oso ondo pasadu Grisesekin, ezta? Hamankai dantzan, zeuen arteko harreman hori, nahi dut esan 5 pertsona zarete eskenatokia betetzen duzue, bueno, aktore, dantzari, badaukazu hori bebai, ezta? Taula baten egoteko, nahi dut esan, danan pare. Gitxea ez? Bai, ez, rekorrido politia indeu, eta bain biztatzea gotata ez, konturatzea zenbat gauza indituzun, zenbat gauza eta aliauzean zenbat amets bete dituzun, ez? Eta gero, igual neke horrek, hori, esanteuna mankai pixkal intzigun ikustia gauza ezberdin, baina bain repasatzen aizea zure, eta bai, esatezu, joder, egia esan, hori izan duzunare bai, Mexikoare jun ginean, gure dizka batan argitarau zuen, kriston esperientzia izan zen, da, bai, baloratzeko gauza dira, bai. 6. disko orain, Talisman eskuartien, eta hemen historia daukerrezpan hau, aurretik, pandemiaren aurretik 2 kanta dituzue, orain hau dana gertatzen da, eta lege indarrarekin zatozte, eta helburua da jendie dantzan jartzie, eta helburua da honi aurre egitea musikaren bitartez, eta apurtxuet oinarrietara bueltatzie. Alor musikala ekoizle jaunari, gero defenditzen duenari esan, indartxu, oso dantzagarria da. Bai, nahi genunen disko bat pixkat guria, ez, ja presilloan akenduta, 6. diskoa, deskantzo bat da gero, guazen itea disko fuerte bat, indartxua, azkar konsumiu laikena, 8 abestitxo dia. Eta, claro, idea zan fuerte bueltatzia, desmadre bat izatea gure kontzertuak, ze lehen urtean gure bajista Raulek utzizun, da bai deskantzo horren barruan 3 kontzertu egin genitun beha despeditzeko, eta oso bereziak izan zian, Kristonak liauzian, salatan, da pixkat genekan rekuerdo hori, eta etorri buelta berginean, bum, lehengo kontzertutan, aste hortan izan ziala, 2 suspendiu zian, COVID-a jauzan, eta plandanak hortxe gauzian kajoian sartuta. Helburua gainera, irakurri dut titularren baten, bomba bat izan nahi dugu eskenatokian. Oso Grises dana, oso ondo datorkion taldeari. Ikusi beharko bombarekin zer egiten dugun, desaktibatu, aktibatu. Desaktibatu. Osea, guk lehengo kontzertua izan zen, honi pila bat inpaktau nindun, kontzertu hark, ze... Bakizu publikoa eserita ongoala, baina ja ikustia publikoa eserita, maskariakin, horrek ere sortzeun, ez dakit, gorputza beste estado batian dago, ni honitzen tope blokeauta, baina gero, zigea ohitzen, eta uste publikoa ere ohitzen hasi dela konsumitzen gauzak. Eta bueno, guk estenatokian betikoa egite dugu. Kriston gogoa genukan martxotik zeon disko hau preparauta, martxoan 27an erten bertzan, ja geneukan kajatan hortxe, eta dana gertau zanean, gehauzan enun inpaz, eta bai ontzan momentu bat de krisis, zeite dugu diskonekin. Uste dugu, ateite dugu, eta bageneukan igual sentzazioa, oain ateatzea igual da basureta botatzia. Ez, porque diska batek gero jira bat berdu, pixka bat hori solventatzeko eta etze hon. Noski, hausnartzeko ematen duela. Mundua geratzen da, urrengo hastien da, zure diskoen kaleratzie, eta zer egiten duzu. Non erakusteko eta zer egiteko. Gero diskoek ezin dutelako, izarorekin berbetan hon nintzen, honi buruz, eta berak zaten zuen, diskoek bizitza batako, orain, udaberri honetan hau prest hau erakusteko. Emetik, ez dakizen batera, bagian neuben hau defenditzeko. Egia esan... Izaron kasuan, oaina irakursalekoak egiten, da disko batea oin dala urte bete, eta presentazioko kontzertuak hau ez, bueno, es lo que hay. Urterdi atzeratuta irailen kaleratu zenuten, eta gainera, 4 emanaldi emon dabe bai, zeuen burua ikusteko moduen bebai eskenatoki gainen gozatzen hasteko moduen, galdetu dizu edalako hasi aurretik, eta zuzenekoek nola gode momentu honetan? Gehaudia danak estan bai. Genezkan hor Madriden aurkeztu bergenuen, Bartzelonan, bi sala horiek itxita daude. Gero Galiziko tur bat bezala genekan, ez dakigu zer gertaukoan, ze sala oso txikiak dira. Eta, hola, pixkat konzertua, nola planteatzeian gauzak, astero aldatzeia, eta, bueno, euki bertzezu esperantza, baina
ezintzea ez dara jarri neharrez, ez? Gu behintzat hola egia bizitzen, lasai hartu deu, ja disko atea da, eta, bueno, berben. 8 kantu, kolaborazio batzuk bai, eta esango dizuet grabaketa nolako izan zen, eta azkenien zer eskainiko duzuen, eta zeri buruzko kantuak diren, baina aprobetxatuko dut galdu arte kantua moldatuta. Bai, asko moldatuta. Asko moldatuta akustikoan eskainiko digutelako, honek daukan indarrarekin akustikoan eskainiko digutelako, baina galdu arte, euskaraz, Jurbi Ekizaren kolaborazioarekin, ze lujo zeuentzat, berantzat zeuentzat, zederra, elkarlan hauek zederrak izaten dien. Beretzat lujua, gu izan genion, berda apuntatze zen, eta Jurbi baietz, eta beretzat kriston lujua, ze oso Willis Drummonden oso fanak izan geha, kontzerto pila eta jungea, ez genuen ezagutzen pertsonalki, gaina bera lehenengo kontzertu hau eta 2 kontzertu eta etorri da, eta guretzat ohore bat ez beha holtza gainean gurekin egotia. Landuta bai gero ikusiko ditugulako, bideoklipak ere egiten ari zaite, hau azkenien lana beti dau. Lana gaina nik hartzet, porque azken bideoklipan nik inditut, ni zuzendu ditut, oiera arregikin batea. Eta, bueno, hor, atope, oain egea galdu artena bukatzen, seguraski hemendik 2 astetarako egongoa. Eta, bueno, hori ezin baldin bada kontzertuakin, beste erabatea, beste gauza egiten, gehau gabe. Galdu arte horren bideoklipa gaur eskatu dizu delako. Galdu arte badau, ez oraindik ez, baina dauenien jarriko dugu zelan ez, eta jarriko dugu ahozahon gustatzen zaigulako, sekulako kalitatezko taldeak ditugulako, eta azkenien, erakusti plazer bata, guretzat zubilan hau egitea be plazer bata. Einautzuta mankai, ze ondo, zegoen etxeko saloien zauzie. Ensaiatzen zui etxien geratzen zainen bizok? Gutxi, lehen gehiago. Lehen bazte honola, oporreta jute ginean bazte honolako ritual bat, beti gitarrakin oporreta plaira jun izan gara beti. Abotxetara euskara putzustako net da ilun bat, horrakoak eta bi abotxetara eta. Oiek aspaldi ez, oiek atxakin igual. Hartu mesedez lekue, zederra, guretzat galdu arte Talisman Grises taldearen 6. diskoa da, esan dugu 6. disko horretan, atxeden txiki bat eta gero datorren 6. disko horretan 8 kantu bildu bituztela. Indarra, sekulako indarra daukan diskoa da, baina egin digute mesedea Ainautek eta Mankaik moldaketa akustiko egiteko ahozta horako, hau asko gozatu behar dugu. Galdu egin naiz nora noan, ahaztu egin zai nolatera, hemendikan lokartuta, bizi banaiz entzun, amets guztiak zaindu, soka berriak heldu, beldurrarekin kontuz, ez zaitzala itxutu ez, hemen ez dago ezer, kutsatuta gaude, ezin gara irten. Algaitezke, pozoinak jangabe. Bide bila, galdu egin naiz nora noan, ahaztu egin zai. Bide bila, galdu egin naiz nora noan, ahaztu egin zai. Ahaztu egin zai. Ta hemen ez dago ezer, kutsatuta gaude, ezin gara irten. Bizi algaitezke, pozoinak jangabe. Euriari zuen, aterpean geunden, arriskutik iez. Iraun aldaiteke, gurik edan gabe. Bide bila, galdu egin naiz nora noan, ahaztu egin zai. Bide bila, galdu egin naiz nora noan, ahaztu egin zai. Bide bila, galdu egin naiz nora noan, ahaztu egin zai. Bide bila, galdu egin naiz nora noan, ahaztu egin zai.
Opa! Hortxe, inaut eta Amankai, Gaztainaga. Neukanik Amankaizu dantzan ikusteko dugu, beste baten etorri beharko zara. Bai. Ensaiatzen zu dantza? Dantza ikasi zu inoiz dantza? Bai, ni irakasle izan naiz urte asko, gero aurreko urtean belaunetik opera honitzen, eta hola paroi bat indet urte betekoa, baina bai, dantzan ere... Bale, ze bestela ez da egiten dantza egiten zuen moduen. Beste danok bestera batera egiten dugu dantza. Ni gozo askite, ni jartzena eta, bueno, desastre. Bueno, kantuak esan dugulako estenan jartze horri sekulako indarra eta balioa ematen diozuela. Impresioa daukat martxorako prestatuta egon dana, zuzenera begira egindako disko bat izan dela. Ez berdina dalako, disko bat etxien entzuteko eta badakizu zuzenekorik ez duzule egingo edo zuzenien defendatzeko disko bat. Zelako izan da grabaketa? Grabaketan, egia da oso urruti ikustetela, ze gu grabau genuen dizka orain dela urte bete pasa igual. Gehiago? Ez dakit. Bai, urte terdi. Eta orduan, baina bai goratzen naiz, genekala kriston energia, berriz festivaleta bueltatzeko, disko batin agresiboa dantzako, pixkat gure repertorio 6. diskoko kanta danan fusillo bat izateko, eta oso pentsauta zen bai, zuzeneako, eta dantza iteko ondo pasatzeko, eta baita ere transmititzeko energia hori gudakauna kontzertutan, ez? Bai, batzutan disko batzuk baituztelako geruza batzuk edo koruek abeslariak bere buruari egiten dizkionak, nahi dut esan oso politxeti ez entzuteko, baina gero zuzenin oso zailak eskaintzeko, eta esaten zu, eurek, bai, ez daukadale zuzenekorik edo bat edo bi edo da moldatzen dugu. Haure kostau zaigu, barkau moztea, baina kostau zaigu zuzenea matia, ze disko hain azkarra da eta hain kainerua, derbente ensaiatzen pixka galduta geunden 2 urte alkarrekin jo gabe, eta zuzenea ematia reto bat izan da, Zelan nahi txosuiek kantak? Letrak esate baterako, gero musika, zelan egite dituzue kantak, badau baten bat hartura daukana, danon artien, usten zarete gero aldaketak egiten. Norbere diskoren ekoizlea izati be, ez dakidalako nik. Bueno, hori da, hori nik inautei beti izatzen. Ze probauko dugu noiz bai, baina ustetez. Normalian, ja aztegea estudioan probatxo batzuk iten, igual maketa batzuk ite ditugu, gero talde osoakin moldatze deu, eta bai, gero naiz da base bat indaon, bai, dago alejore bai oso gainean, produzioan gainean, diskontan gartxote eukideure bai kide eta oso letrista hona gabea, así que apoio handi bat onda horre bai, eta bueno, esango genuke base bat estudiotik ertetzea, baina gero da non kolaborazioa dago diskoan. Zeri buruz hitz egiten du Talismanek? Bueno, kuriosua da, ze Talismanek hitz egiteu gertatzen nahi da guzti honi buruz, eta hor topau gea, askotan sortzaileak topatzean handicap ez, ondorio batekin o helburu batekin dela, de repente itezu zerbait eta inkluso izango balitz antizipaua edo garairako ez, ze guk hau oindala urte terdin genuen, baina letra batzuko hain entzute dituzu eta ostras, zei da hitz egiten momentu honi buruz. Talismanek hitz egiteu baita ere gure amorruai buruz, gure beharrai buruz, gure mamuai buruz, esperantzai buruz ere bai, grisesek badaka igual agresibidade hori, baina beti... Positibotik, bai. Bai, beti bukaeran, bai baina aurrea, ez? Osea, hori oso grises da. Guzti hortaz hitz egiteu. Eta Talisman izena jarri genion, eta bitu hain, dakau talisman bat, dala objektu bat, suerte hona emateizuna, eta bueno, ez da gaizki hori ere, ez momentu honetan Talisman bat eukitzia. Euskarri fizikoan eta euskarri digitalean noski, entzun gai? Bai, diskoa atea zan irailean, nik uste engoala betiko denda guztitan salgai, eta gero digitalean gaur egungo guztitan 2 bideoklip dazkau YouTubeen, diskontakoak, laizteateakoa galdu arte, Amankai ibili dala baita ere editatzen. Eta bueno, gero dakau pentsauta Victor Rufus Flykuakin ateatzea aurrengo singela bai. Ederto, Amankai ibili da, dalen besan du arro, bideoklipanik egite ditut. Arro baino, osea, izan dago...
vaya marrón. Osea, porque gaur galdetzen dut askik, galdu arte indalon da, ni nire barrurako esan dut, ostras, handikan hori hor daka. Nahi nuelako hemen esklusiban jarri, baina jarriko iritsi Bai, da. lago, handik hor, Final Cut editar. Zer da egin? Zeuek antolatu lekue, zeuek antolatu zeri buruzkue Ez, egin da editau eta dana. Osea, Dana. bai. Indanian da, grabau, editau, ez da diruik. Así que momentu bat iritsi zanun, bai ikuste genuen, askotan abesti bat lantzatzezunean ez baldin badaka zerbait bisuala atzetik, abesti horrek galdu itea. Eta, karo, horrek diru asko balio du, eta guk talde bezala diru hori ez genukan inbertitzeko audiovisual hortan. Orduan, bueno, era xume baten eta inesperientzi total hortatik, hartu nun ardura hori, eta behintzat, dentro de ni naiz horren profesional bat, baina bueno. Baina aktorea zara pelikulak egin dituzu, antzerkia egin duzu, telebista egin duzu urte askotan bai, ez dakit. Bai. Realizazio apur bat eta kamara tiro batzuk. Bai. Baitzet hori jakiteko modu bat. Hori bai. Orduan esan nun, nik hartuko eta ardura, eta ber zertetzen hemendik. Eta, ikusi deu nahiko politiak gaudiala, ni nahiko guztua gau naiz. Eta oain ja, tengo el marrón. Lagun estimulatuta, benen hona adibidez, Erika Olaizola ikusi dut hortik, lagun honak izatearen garrantzia badabe bai. Bide honetan lagun honak ezinbestekoak die, kolaborazioak esan dugunien, baina alkar laguntza hori badaukazuena, zuekin berbetan eta antzerkian badau, eta musikarien artean badau, eta... Bai, beti gu hasieratik juntau beti gertuko jendiakin gustatzegu lan aitea gure lagunakin, gurekin ikasi duen jendiakin, adibidez Josu Torrealda, ere bai beti hasieratik gure diseinuak iten egon da. Eta, azkenian nola familitxo bat sortzezu eta hori mantentzia guretza bintzat garrantzitsua da. Zeurea izatearen alde ona eta alde txarra bai. Erantzukizun dana, baina gero oso defendatzeko, edo zein lekutan defendatzeko, zeuria dalako hasieratik amaierara. Bai, eta hor baitare humiltasun horrekin, ez? Osea, disko haure autoeditaua da, autoproduzidua da, orduan, dana bezala, ez? Bai, guarro gaude, egin deu honeaino, hau da gure lana, eta defenditzeko, por supuesto, osea, ez da, ez erriskutatzeko, osea, Zederra, mesedea zuekin berbagitea, Einaut ataskatuta geratu barik autopistan, agur zango diegu, hau kursalera doarako. Gozatu asko bereziak izaten ari dira, kontzertuek? Bai. Badakizulako momentua dela? Karo, notatzeare bai ez dakizula ja, gehiago goian, noiz arte kontzertu egitean goan, ez? Da orduan bakoitza notatzet bizitzen nahi gala, behaiek askoz gehiago, baina ni konbidau bezalare bai erten itzanean, ez? Zentzazio hori, hau noiz bueltau laiken kontzertu bat ematea, tamalez, ez dakigu, eta, espero deu, laizter berriz dana normalizatzean, o bintzat aukera hori ez teun galtzen kontzertuak ematea. Einaut Gaztaina horren beste entzun dut zuri buruz, zederra, aurrez aurre ezagutzi bai. Siestarako berandu da, Amankai? Siestarako, nik lo eozein tokitan itet. Igual kotxian, ras txiki bat. Oso goizetik altxatuta dagoelako, eta lan handiak egin datorri dalako. Oza hora bai, Amankai eta Einaut, ederra zuek gurekin egotie, sorte hon, eta ia Grises entzuten dugun da laizter batez ere, holtza gainean ikusten garan. Mi esker zuei. Eskerrik asko,